Berotegi efektuko gasak murriztea helburu duen algaz egineko zuhaitza estreinatu dute Baionan. Bizkaiko Barakaldon kokatua den Bromalga elaborategiak sortutako proiektua da eta Euskal Hirigune Elkargoaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin garatu dute eta jasotzen duen CO2aren 30% inguru xurgatzeko gaitasuna du lehen esperimentuen arabera. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan kirolare eginen dugu gure saioan zehazki derruf izeneko aretora sartuko gara. Eskaladak geroz eta zale gehiago batzen ditu iparraldean eta horren lekuko da 2016an Baionan ateak ireki zituen derruf sala. 2 urtetik gora nahi duenak kirolori praktika dezake astelehenetik igandera irekia den gunean. Asteragoaz! Berotegi efektuko gasak murriztea helburu duen Garbier zuhaitz artifiziala estreinatu dute Baionan. Bizkaiko Barakaldon kokatua den Bromalga elaborategiak sortutako proiektua da. Euskal Hirigune Elkargoaren eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin garatu duena. Horri esker, hemen CO2a kaptatuko da toki honetan. Baionak plantan emaiten ditu hainbat ekintza txikitzeko gas horien presentzia airean. Eta hau esperimentazio bat da, algen bidez gas horien biltzeko eta haien presentzia txikitzeko airean. Mikroalgek fotosintesiaren bitartez CO2a xurgatzen laguntzen duela dio. Bonba baten bidez, inguruko haizea irudietan duzuen zuhaitzaren buru horretara sartuko da, eta oraindik esperimentazioan badago ere, mikroalgek gasak xurgatzeko zuhaitz naturalek baino gaitasun asko handiagoa dutela dio. Naiz eta ez diren ordezkagarriak. Bateragarriak baizik. Zenbaki zehatzetara joan da, momentuz, ronda los 30-35% de CO2. Sartzen den CO2aren 30% hartzen duela dio Garbierk. Hau da, 7 toneladas de CO2 al año. 2,7 CO2 tonelada urtean. Dena den, denborak esango du Garbierrek ekarri dezakenaz zenbait erainokoa den. Eta horren arabera, enpresak berak ikusiko du nola garatzen alduen, eta hemen ere Euskal Elkargoan ikusten alko dugu pertinentea ote den alako beste zuhaitzak edo beste olako tresna batzuk garatzea. Baina baliteke laizter gure kaleetan, zuhaitzez gain, argaz egineko arbol hauek loratzen hastea. Eskaladarekiko zaletasunak ez duetenik iparraldean. Geroz eta gehiago dira kirol honekin bat egiten dutenak, eta horren isla da eskalada praktikatzeko ateak irekitzen edo irekiko duten salen kopuruaren emendaketa. Baionako derruf salak ateak ireki zituen 2016an. Hasiera batean 3 langile baldin bazituen, gaur egun 19 dira, geroz eta pertsona gehiago hurbiltzen direlako bertara. Aisealdi leku bat da. Badira sarrera librea, eskalada saio bat bada, guztientzatiki zein handientzat. Kirol praktika eina edo zein izanik ere. Hasiberrientzako eta adituentzako ibilbideak badira, eta horrek egiten du lekuaren aberastasuna eta alde inklusiboa ere. 2 urtetik gora edonork bisita eta eskalada praktikatu dezake derrufek dituen 600 metro karratuetan. Kirola egiteko bai, baina baita jende berria ezagutzeko parada ere eskaintzen du elkartasuna ardatz hartuta. Bizileku bat da, pertsonak mintzatzen dute, baina ez dira ezagutzen. Ez da jujumendurik kirol horretan eta esperientziadun eskaladattzaileak gustura laguntzen dituzke hasiberriak. Blokeen eskalada erraza da. Ez baita ez sokarik, ez baltsamorik ere, elkar ezagutza eta trukea sustatzen ditu eskaladaren funtsezko elementuak. Naiz eta ondoko ez dugun ezagutzen, ikusten badugu zerbait egiten saiatzen dela, beti galdetzen aldiogu bere teknika edo ematen aldiogu gurea eta biziki riske egiten da. Lore Aginaga badramar bat urte hasi zela eskaladan lehen urratsak ematen. Mendiarekiko duen pasioak lagunduta, geroztik adikzio bat bilakatu da.
Hasi nintzen mendizalea naizelako, eta egia da mendira joatean beti argiak edo mendi altuagoak ikusten direnean gogo ematen du ara joatea, eta eskuak jarri behar direlarik egistasun gehiago ukateko hasi nuen eskalada. Eta gero, behin hasi eta ezin da gelditu, badu adiktibo puntu bat ere eskaladak. Berarentzat aukera ezin hobea da urte osoan kirola praktikatu ahal izateko. The Roof beste erokodromo guztiak bezala aukera da entrenatzeko. Azkenean da eskalada egiten segitzeko garaiak ez direlarik egokiak kanpoan eskalatzeko. Eta azkenean divertigarria da joko bat bezala da, beraz entrenatzen gira, baina jostatuz. Kirol honen onurak zenba ezinak direlako praktikatzen dutenentzat. Biziki untsa da gorputzarentzat, gure buruarentzat ere, eta ongi izaiteko ere biziki ona da. Ildo horretatik eskaladarekin bat egin edo ez zalantzak dituenarentzat. Etor da dila eta ikasiko du, eta seguraski gustatuko zaiola. Etorkizunari begira The Roof salak hainbat proiektu buruan ditu. Horien artean elbarrituak diren pertsonei eskalada mundua hurbiltzea. Ikusentzuleo kostiralero legez, asteburuan zer egin proposatuko dizuegu eta asteburu hontan dantza protagonista zehazki. Igande hontan hemen Baionan Loga aretoan Kukai dantza eta Bilaka konpainiaren eskutik dantzaldi eder bat ikusteko aukera izango dugulako. Arratsaldeko 5:00 lehenaldiko elkarrekin egingo dute horrelako ikuskizun bat, ez da lehenaldia elkarrekin dantza egiten dutena biztan dena, baina ikuskizun berezi bat prestatu dute oraingoan. Bilaka kolektiboa Euskal Herriko dantza eta musika tradizionalak garaikidetasunez lantzen dituen kolektiboa, sorkuntza espazio bat ere bada, ikuskizuna initz eskaini dituzte bikainak denak, eta Kukai noski Orereta Errenteriako dantza taldea 20 urte baino gehiago daramazate boltza gainean, tradizioan oinarritutako sorkuntza garaikidearekin baita ere, iparraldean askotan ikusi ditugu, eta mugaz gaindiko proiektuetan ere parte hartu izan dute, Biarritzeko Malandan baletaren artista asoziatu ere badira, eta 11 ikuskizun eta 11 sari jaso dituzte mundu osoan zehar ibiltzen dira. Azken ikuskizuna aste honetan bertan estreinatu duten, txalaparta beraz, 2 konpainia handi hauen ikuskizuna, hainbat dantzari eta musikari zuzenean, sarrerak 16 eta 22 euro artean, esan bezala, igande honetan, arratsaldeko 5:00 Baionako Loga aretoan izango dira. Eta dantza profesionaletik, dantza herrikoira ere eginen dugu salto, dantza gehiago inauterik garaian, ez da, Aitor? Bai, hori da, inauteriak iritsi dira, gurera Euskal Herrian toki guztietan egiten ari dira hainbat ekitaldi, eta asteburuenetako berritasun nagusiena da libertimendu sasoia hasiko dela, izan ere bihar bertan, Baigurako libertimenduak emango dio hasiera sasoiari, ohitura da azken urteetakoa, ez, libertimenduak bertan hasten dira, Baxi Nafarroako oieteri tradizionalak, Santibateak igaro dira, eta orain libertimendua beraz. Irisarri hautatu dute aurten lehen plaza, eta hori bezala dantzari eta zirtzilen arteko lehia ikusi ahal izango dugu bertan, udaberriari ongi etorria emateko. 9:00 hasiko da desfilea bihar, eta 10:00 emanaldia Irisarriko plazan izango da. Eta igande goizan berriz, Donibane Garaziren txanda izango da, eta egun osoko gitarra antolatu dute bertan. Datozen astetan etorriko dira Donapaleu, Baigorri eta Lapurdin Azparne. Eta Lapurdi aipatuta, Kaskarotak ere aipatu behar ditugu, noski, azken asteburutan ere ibili dira, etxez etxe eskean, eta kasu honetan, hainbat herritan izango dira, Beskoitzen, Uztaritzen, Urruñan edota Donibane Loitzunen kasurako. Badakigu gazte giro ona ekartzen dutela, ezta, eta hori zabaltzen arituko dira etxez etxe. Eta lagun zeberotarrentzat ere baipamen bat, noski, maskaradak baditugu, ja laugarren asteburu izango da datorren hau, eta kasu honetan asteburu honetan izango dira Piarres Bordazarre Etxaunen herrian, Irurin hain zuzen ere, maskaradak goizean, eta Bazkalondoan emanaldia, beraz, plananitz, eta aipatu zitugunak ere bai, ez, badira, oraindik gehiago ere bai. Mila esker, Aitor, eta gaurkoan libertimenduekin amaituko dugu gure saioa, eta astelenean erreportaje berezia eskainiko dizuegu, esan bezala, Baigurako libertimenduak, beraz zita Irisarrin eta Donibane Garazin bertan izango gara, eta astelenean erakutsiko dizuegu. Asteburu ona izan, eta gu igandean itzuliko gara, igande goizean gure astekariarekin. Ongi izan!
pentsatu beharko da.